Ipui amahiru, hontza eta bere ama. Gaixorik zegoan baten hontza, eta sendagarririk ez zegoela beretzat lurrean, erregutu zion bere amari egiteko santuei eskintza edo promesak bere osasunagatik. Amak erantzun zion, nere umea, egingo dut eskatzen didazuna, baina beldur naiz entzungo ez nautela santuak. Oroi zaite, zenbat lapurreta egin ditugun zuk eta nik Leiza barruetan, nola lohitu ditugun aldare eta eliz mahaiak. Ipui honek, esan nahi du, gaitz handiak egin dituztenen noraezeko ezinbesteko eta esturasunak eginiko eskintza eta eskariak, alperrak direla lehenago garbitzen ezpada bihotza. Santuak bere alde edo bando iduki nahi dituenak, mugonez edo lehenaz irabazi behar dituela, osasun egunetan atsegin eman behar dioela, astura ondo eta gaixotasunean adiskide ongiletzat iduki nahi dituenak. Santuei ondo esan eta lehenaz bere adiskide izan.